Bila zazpi, etzigarrian bi, behar operatzen du. Nik ez nien berrogeita bertze euskal. Matitu berrogeita masei, baina jarri botea txuristu bat dago, da honjaz interesantea. Baina udara, loporetak entezen egotea, eta berrogeita bertzea ez denez. Baina, bueno, esan nik jaio nintzen lasarte horian. Lasarte horian ordu Michelin zeon, eta Michelinekin batera, pasagainan, mila biztanle izatetik, gaur egun asko egun, 18.000 biztanlera izatela. Nire ama lasarte horia da, nire eta errazen dara, etorri izan lasarte horia da, eta han batean Michelinen, lanean hasi, eta euskara zan, ez, endabiziko hizkuntza, ez da bigarren ere, hirugarren hizkuntza zan, frantsesa zalako Michelin, eta horretako goikarroak eta frantsesa zitu zutelako, gero gaztelera eta gero euskara. Euskara nire esan, nire aitarentzat bihurtu zan dena izatetik, ja ez da izatera. Eta orduan, berantzako kezka ondiaren diturri izan zen gai hori eta gu. Nire eskola orduan nazionaletan ikasen duen, alegin bere izan zuen, aitan guk ere gazteleraz ikasen bizkarte berantzako gai kataskatzua eta bizitzan dago jendea, ez badalkana zera bat ikastura sortu, bestea tal, eta gero, dago jende asko, horren horren ere, asmatzen dula, nola moldatzen ez. Alde honetatik, ikasen duen eskola nazionalean, batzen ez behin, con 6 urtekin. No que esa persona, José, María, Pedro, Miguel, Lucía, alguno más, ¿tú qué? José Tisio. ¿José qué? José Tisio es mi tío de la base del techo. Pero tu tío no se llama José Ignacio. Tu tío se llama José Ignacio. Entonces, ahora la base también, que tenemos a la hoja detrás de aquí, si no. Juan será como que usted cae en la cancha. Pero ya, bizkatu. Lasarte bera, bilakatu zen herriatan bat, eta hortan, aurrean genuen urtekin, eta amasi urtekin izan nola, 40 urtekin izaten dola krisi bat eta hori, eta gaur ez zer, ja amasi urtekin gaz jortzen, naiz, nubizien izen, Bizkatu Euskaldegiaren zen eman, eta ja 5 urte pasan beritura ekan, Bizkatu magisteritza euskara zinen, baina orduan arte dena bilbide guztia, gaztelera zentarrogan, bazte hor lasarte horia, kanpotik ikusita, Bizkatu Karnari, Usur, txurriz da lasarte, Bizkatu Berriñan beti, guretzat aldiz, gugara Gipuzkoako zartaguna. Lasarte horiatik kontuz, oso aurra gaude gure herriaz, eta gainean, bat baino gehiago ditzen gainean, arroxa mazatzen dira, baina, lasarte horian bai, jarri dugu euskara, batzen gaituen zerbait bezala, Bizkatu ideologiak eta gai izanea Bizkatu apartatzen, gure batean, eta euskara jarri dugu arraz bezala gure jardueran, sortu zen, gai batean, lasarte horiak barra euskal dutu dezagun, euskal marketingak eta besteko garantzik izan eraietan, alatu izan duzu eta zaila, euskatzekoa, gero euskara tapea gerotekun, eta gu mugimendu hartan, aurrak mendia eramaten, menizan berartean, bestean, magisteritza ikasten, bestean bebai, ikartu gina Lorentzen autoratzeko. Horran Zapolo, Irrutz, Horroz, denen mutillak, denen izan duten bezala, eta Lorentzero, dena hori nintzen Lorentzero, eta prosan basorizar bat, gero oso luze jotezitzen duen jaialdiak, gelak irotzen zen ikastetxetakoak, banan-banan, eta hori hasiran da, baina hori aspertzen zian, eta urte batean grabatu ditu lau kanta, guk kasetaren garaikoa gara, grabatu ditu lau kanta kaset batean, pasaren eskola guzkiek, ikasi lau kantakin. Zituzten, bukatzen ginen paiazo, zaten ginen gitarrakin, lau kanta kantatu, gero Lorentzero hori, bukan gero Lorentzero